Betia garaile bat eta galtzaile bat, eta gaurko honetan beholan da, Ilargita, Xabi, gaurko honetan... Platerrari buruz. Esan lasai, bai. Ez que danok hartu dozue arroza, eta arroza zan hartu behar. Kriskiz egin dozue, izan da adornoa. Egan behar zona zan karpazio edo hori bakarrik. Hemetik esan ez hartu behar, ez zan adornoa. Igual que hau, bai? Izan, zertaude, aserre o zer dagazu barruna, ber, bota? Beste egun batez amorrugaz. Ilargik zua inde izan, azarratu da bere buruaz, azarratu da, eta galdu da barriza. Da zu bari geratu ga. Indotena zino konpondu. Ze bierre ganera egingo du bardine, oza, reserratuko naz, egingo dut zer... Biarrez ez dugu. Bueno, bierrez dakit urrengo gunean. Bai, ez zer dure. Zenina solakoa. Pentsamu barik egiten dut ez gauzak eta... Ondoriek ikusi barik. Hau zeuentzako da. Ba, bueno, segi kanpamentura. Bai. Beste egun bat egarrez. Ez dakit kafean nazen edo zer, baina ezkena surtetzen egin. Sartu naz flo baten, sartu naz bukle baten, eta... Buru altzatzen naz, baina... Zata galtza honi, paso gondin. Eta nion natorri naz disfrutatzen, bai, disfrutatzen nabil, baina... Gaza kontran deko zunien, humorea be kontran ipintzen jatu. Ez da gure zen, ez. Zergaitik ez. Ez da gure zen, ez. Ez da? Nila errua izan da, ez da?